Jakin badakigu egun goibeletako argia eta egun eguzkitsuetakoa ez direla berdinak. Ez da goizaldekoa eta arratsaldekoa ere. Orduan, ba al dago argi naturala kontrolatzerik? Berdinak al dira barrualdean eta kanpoaldean erabiltzen diren fokuak? Galdera horiei eta beste batzuei erantzuten ahaleginduko gara kapitulu honetan. Izan ere, kanpoaldea argiztatzeko teknikei buruz mintzatuko gara. Lantegia atalean, kanpoaldeko dekoratuak argiztatzeko plangintza nola egin ikasiko dugu. Argi naturalean nagusiki hiru faktorek eragiten dute zuzen-zuzenean. Klimak, eguneko orduak eta urtaroak. Beraz, eguraldiak, bideokameraren kokapenak, erabiliko dugun argi kontrasteak, koadroak, girotze lanak, denak du zerikusia irudiaren estiloan. Aipatutako elementu guztiak hartu behar ditugu kontuan eszena bat grabatzerakoan. Izan ere, muntaia egiterakoan plano guztiek estilo berdina izan behar dute, edo modu teknikoagoan esan da, jarraipena gorde behar dute, argitasunari dagokion jarraipena, argiaren norabideari dagokion jarraipena, eta abar. Kanpoaldean grabatzeko oso kontuan izan behar da eguzkiaren kolorearen argia, hau da, argi horren kolore temperatura. Izan ere, eguzkiak egunero argitzen du, eta hain gaude ohituta haren argiari, ezen ohartu ere ezpaikara egiten, haren koloreak egunean zehar izaten dituen aldaketez. Egun eguzkitsuetan, egun sentiak tonu laranja leunak izaten ditu. Goizaldeak tonu urdinskak. Eguerdian, kolore guztiak distiratsu ikusten dira. Arratsean, tonu laranja indartsuek dena tindatzen dute. Iluntzean, izartegian tonu urdin indartsuan antzematen da. Sorgin ordua deitzen zaio. Egun goibeletan, goizeko lehen orduan eta arratsaldeko azkenean arazoak izango ditugu grabatzeko, argi falta dela eta. Eguneko gainerako orduetan, koloreak leun-leunak distira handirik gabe ikusten dira, halako egunei dagokien eran. Halako egunak aproposak izaten dira paisaia zabalak hartzeko, irudian perspektiba handiagoa lortzea ahalbidetzen baitute. Argiaren jarraipena eskatzen duten hainbat planoko eszena bat grabatu nahi badugu ordea, ez dago halako eguraldia baino gauza okerragorik. Kanpoaldean egunez grabatzeko beti begiratzen diogu eguzkiaren argiari. Batzuetan argi zuzen gogorraz baliatuko gara. Beste batzuetan iragazi egingo dugu leuntzeko. Beraz, kanpoaldean grabatu behar badugu, kontuan izan behar ditugu urtaroa, klima eta grabatzeko erabaki dugun ordua. Profesionalen arabera, eguraldia egokia ez denean hobe da grabazioa atzeratzea, dekoratua eraiki eta langileak eguzkiaren argia noiz aldatuko zain edukitzea baino. Beraz, kanpoaldean grabatu behar dugunean, argi gehiegi izatea edo argi aski ez izatea gertadakiguke. Argi gehiegi edukitzea ez da hainbesteko arazoa. Pertsonaia baten edo gehiagoren plano itxia grabatu behar badugu, lekuz alda ditzakegu, edo guardasol batez haiengana iristen den argi kantitatea murriztu. Planoa irekia bada ordea, kale baten planoa esaterako, soluzioa zailagoa da. Soluzioetako bat da, bideokamerari dentsitate neutroko iragazki bat jartzea, esposizioa hainbat diafragma txikiagotzeko. Dena dela, Giro goibel itzaltsua bada benetan behar duguna, plano irekietan nekez lortuko dugu. Kanpoaldeko argiztapenak argi naturala imitatu behar du, itzal guztiak norabide batean proiekta daitezen eta luzera egokia izan dezaten. Horrela egin ezkero, irudietan jasotako giroa sinesgarria izango da. Lehenago ere esan dugu. Argiztapena aldatzen dugun bakoitzean, zuriaren balantzea egin behar dugu. Argiaren koloreari dagokionez, irudi akatsigabekoak lortzeko. Nola egingo dugu orduan egun sentiko edo arratseko tonu laranjak grabatzeko? Izan ere, eguzkiaren argia laranja bihurtzen hasten denean, zuriaren balantzea egiten badugu, bideokamerak tonu zuri naturalak jasoko ditu. Beraz, tonu laranja horiek jaso ahal izateko, ez dugu zuriaren balantzerik egingo. Arratseko koloreak nahi baditugu, arratsalde erdian geneukan balantzearekin grabatuko ditugu. Eta egun sentiko tonu laranjak nahi baditugu, bezperan egun argiz egindako balantzea bideokameraren memorian gordetakoa erabiliko dugu. Baina egun oskarbi bateko tonu urdinak nabarmendu nahi baditugu, balantzea goizean goiz egin beharko dugu. Horrela, egun sentiko tonu laranjak iragazki urritzaile bihurtzen dira zuriaren balantzera ekartzean. Horri esker, eguerdian grabatutako irudietan tonu urdinak nabarmen agertuko dira.